Betidanik heldu naiz luze ibiliz, bidez, bide eta bidez dago hausaka ia. Bueno, atzalde hondarek, hori familia baita eta emanon, eta presenta hori hori, hau tengo horreko kue. Hau dira, igualak egotia horreko guiena, eta hau dira zera zagundu da. Gero pesakortik dara hartu den bate, gutxo dara erregundu laguneko, baixo latin, ikutu da dugu, nahi hori duzune. Eta, bueno, zera egitsi dira, ointzera bajo horroa, eta bukaeran, zango jogintzen proba hauezen, zaionak eta bat egungo hori. Lehenengo taldiei, emango zeko, emozizio, €100, eta agian edo berrian urtebeteko argidetza. Bai, €100, argidetza. Eta bihar, edoar nahi, masalatzeneko urtebeteko bazkidetza, eta aparte, eran baten hau, apakea. Bale? Hortzitzen zagoia, nago ezen zari. Bierna. Hortzen zirera, maitek, pizza hartuko. Bueno, da ikusten bezalamen maite naiz, eta zuek batzuen izena bazkiguan, txintxiklatxek, urunek, eta ostada. Eta, bueno, zuen taldeko izanaz gain, zeuena jakite guztoko zuen. Eta, bueno, baina bertzera puntau zeaten, ze gustatzen zen, nahi destena. Geixo da uste geixo, baina batzea egin, Atzaldean danoi, gu mintzalaguna elkartzea, azte hartetan, Euskaldun berrexek eta Euskaldun zarrak elkartzea. Batzutan 3, bestatzutan 4, bestatzutan 5, eta txapelketa horretan parte hartzeko, 3 erabakien duen parte hartzea. Hemen doko zute Maite, nik Xabel naiz, eta Antonio. Bueno, Antonio ginen eta... Lehen guztien Antonio ginen eta hau ginen ibarra guztia. Zetera dugu, Ostada taldea, pentsau gendu dut urtin ginen pipin pausa. Bizke femenitu dituziko, Antonio hori. Eta gero, erromako zurixeta, bueno, ostada da, ostada, eta horkan edabinen. Kolore askotan du eta nitze dalako. Bueno, katzuz, lehen gorke, bai, abertzak zuen izenak. Zuen izenak eta abertze bat zuen taldeko izenak? Ni eneko naiz, hau nahi eta hau ekaitz. Eta gu urunegea, unairen izenakoa, nire abizena eta ekaitzen izeneatik. Gu apuntau ginen, Isabelek esan zion apuntatzeko, eta gelan den diregu ariketak eta dola, eta gero horregatik apuntau da. Eta finalea egoa, eta guztua. Eta Isabel irakazioen? Bai. Eta zubat dute zer? Nik 12, unairek 12 eta ekaitzek 12. Maiti, Lurren Daniela. Antxintxikelaixen izena berriz, gazti ginela espaldi baten, eta neskaik ibiltzetzan garai baten antxintxik ibiltze ginelako. Eta aurten hirugarren urti dugu parte hartzen deuna, hola zegiko xo, aztatu arte, giratzenak joden arte, gustu abiltzea. Gaurko finalin, 3 proba izango ginen, proba bat izangoa tabu proba, bigarren nengoena bitxo, eta azkena pizza pasa. Lehenengo 2 probatan, punto batzuk lortuko gire, eta punto horiek batuko gireu, eta hartara hirugarrengo proban segundo bihurtuko gire. Pizza pasan, pasan palabra zikilota, lortuko puntuk, segundo biderreko diz. Ez dite, lehenengo proia maite ez gero eta zingo da. Txixen, anima otara jodien, ahora. Bueno, horretzen duen bezala, lehenengoen tabu hori izena, eta hau izena, emango zazkizte, talde bakoitzei 3 hitz. Eta 3 hitz hoxek, inberko jozte deskribiu,
zuen taldekiri hauek hori asmatzeko. Baina, hitz batzuk ezin dituzte zen. Hitz zehatz batzuk emango dizkizuzkan papel bat egon, baina hirureak bat egin behar ditu. Orduan, aukera bat duzte zuen taletako bat, papel hori aurra emaguna. Orduan zeu izan da, zeinek egiteko. Ez. Deskribiu behar duzu. Baina, ditutu hitz batzuk ezin dituztenak ezan hitz hori deskribitzeko. Orduan zeu aukera bat zen. Lehenengo talde bat ostada zikoa direz, eta ostadeko handeltzia. Hori da. Una favorez. Morena no modu papela. Claro, estoy difícil. Bai, zuen handi jozte, bezin kontrapuntua. Puntu ere, handi erokoa. Hori da. Bai, bello. Hori da, hori da, ez da, zure gato diru. Zeren goitze, imagina horrela, belarra, bai? Eta ez ezin da ezan, ez melia, ez berbie, ez lore, ez ezerre, bale? Hori. Hauek ezin ditzen. Hau da itzen. Hori da itzen, eta hori ezateke, azmen berdere, zerrenatzen zen. Sinonimuk, antza bati mogu ez. Antza. Zango dugu, zuek, zazi? Baina, ikusten badu esan gara hitzen bako, gelioengo dugu, eta urrengo hitzea pasagu, bale? Gehitxik bezalatu dugu, eta pasagu. Zema hitza daude, bat bakarri? Hiru hitz. Batekin hasikoa, hori azmauezio, urrengoa. Nire guzti, pasau hitz hori, ezan pasau, eta gure gukin hasikoa. Eta bukarako gerakoa. Hiru hitzen gero. Denbora daukagu? 2 minutu, hori da. Bale? Orduan, hiru bat, denbora. Bale. Izan liteke egurrezkoa, normalean jaio berria egoten da. Zehazka? Bai. Beti gitxiliko horrez, bai? Segi, Bigarrena, normalean gizonezkoak egiten dute, hori ez. Pasa. Coca-Cola egon liteke, bere barruan. Kolonia ere bai. Garai batean erabiltzen zen oia berotzeko ere bai. Alkola? A ber. Ikatza? Ez. Esan dek ez. Izan lehikela Coca-Cola txartzeko. Garai batean hori. Bai, botile. Bai, irutik, bai. Vale? Lena, hori da hitzea. Eta hauek ezin ditutu esan hitz hori esplikatzeko. Hala? Zeneko ondera guri, zein dizen, bazpara. Hiru, bi, bat, denbora. Planetak egote izen leku hortan egote izen Euski sistema. Nama zure bat pasau, pasau, hori bukarako da. Hori da. eskolan egotean lekue. O beste leku batzuten ebai. Dizua.
Gilie. Oin, hola zaudet. Maxen. Ese, zilan. Bai, okia, oso ondo, horrengo da. Azkeneko 2 astetan teknon ibili duguna. Dela gaibio. Oso ondo, ahora lehenengo batek, bat batu duzuen, bat. Ni bertso. Esan berriz azera esan Bai, duzuna. hasea esan. Planeta album noeoteana. Euski sisteman da. Iargiak. Satelita. Ozenango gauzak antzeko. Ai, a ver. Ba, iguela, izen iguela dukezea. Memoria. Vale, memoria, oso ondo, ikini, baita. Kometa. Bueno. Erantzun da, kometa. Kometa, bai. Bai, oso ondo. Gazoni zuruke, Hori, zuen, zurrunkan. Ikusten gure baino dukizten bada, hola. Bazpara. Nasa hemen, gure bai. Bai. Hiru, bi, bat, denbora. Zetetan jokatzen. Tenisen. Bai, oso ondo. Bai, oso ondo. Hauetako bat goien geluaren. Ai, bintzen. Esan, Hemendik denbora gutxide ospatziko txina hau. bai, esan. Bai, oso ondo, zuki baita. Horrekin iketara da, dut bat, bai, zurrengo probak goberaz. Multo, getxara dut ditunak. Inbertu laukera hau gai bat. Hemen bate bat egon da, ino batean. Orduan pentsatu dut xepera, baina bat, ari gobea, etxe zuen atin. Bai? Arri papera gure izan. Zerra batetera. Zerra batetera. Ez, bale, ondo oso maztea hori. Lozila. Lozila, gero bat. Bai, arritxea da, papera da, onkurezea da. Vale. Gero, Arrixe kuraizi irabazet esan. hori. Papela arritxe irabazi, eta gurezen, zuen atala zai, eta seguro. Bai, bate, izko beste. Kasi ba, Talde bakitzen bat. Bai, tala honetzen bat. Lisa, papela edo, arixe, nik nahi. Ibertu uste, hau. Papel tijera. A ver, zer nahi dek. Nik esan dako, iru. Ez que ez da kutxina bertxuna, papela arrixe. Otsi guziko. Atzin preparo nahi dekena. Eta, esan da zientan ikizkoa eta nahi dekari. Vale, así gara. Proba bai, proba.
Ni hiru zaneko zuek da. Bai, zuetako batek, hola. Vale, un papela, una mateixa, gure zuzen bakizen. Vale? Hiru zaneko, daba batera eta, vale? Prest? Bat, bi, eta hiru. Vale. Gero, Alixe, gure zinazi, orduan, gero gure nire xaukerako behar. Zuen ati, igarri gora xaukeratzeko. Hore. Bat, bi, eta hiru. Berriz. Papela irabazi, muskini. Vale, orduan. Bueno, zuek bigarren da zuek hirugarren, bale? Bale, bueno, eta gure uste. Euskal musika, euskal dantzak, o euskal ohiturak. Ordu zen edo uste, izepia. Esango berriz. Bai, euskal dantzak, euskal musika, o euskal ohiturak. Euskal ohitura. Hartu mikrofonu Vale. Bueno. Bueno, ¿zuek zena izena? Hau batzen edo. Bigarretzek. Dantzak? Bale, ba. Musika. Bale. Antzako. Bale, hau egiteko minutu dugu, ez da, bale, mutiek? Azkar lehituko dituzko, azkar, oso azkar lehituko modu, baina. Eta lehituko dute, izena, A, B, C, bale? Ingo duzte perateria, eta lehituko dituzte erantzun batzuk, bale? Posible batzuk. Eta zuen izan ba, A, o, B, o, C, o izena, bale? Ega ba, demora. Euskal Herrietan, editoretan, zeinek duten protagonista gehiago. Gizonek ala emakumeek. Gizonek. Zertarako bedenkatzen zituzten kamerario egunean jantelak. Ondasunak babesteko, gaixotasunetatik babesteko, ekaitzatik babesteko. Gaixotasunegatik babesteko. Ez. Zanberaz egunean zer bedenkatzeko ohitura dago eztarriko minetatik eta gaixotasunetatik babesteko. A. Zapia, B. Opila, C. Ariak. Opila. Nola... Opila ez duzu, ez? Bai. Nola ematen zitzaien urte berriari hasiera Euskal Herriko herri eta familietan, A. Herriko ituritik hartutako ur berriarenez, B. Abestuz, C. Gaztainek gaztanez. Lelena. Bai. Nola egiten zaio, Aintzina, baserri kanzoetan eguan iriztea, zenean jendeak txerrikia janez eta festa giroan elakartzen. Bai, bueno, guztiek, ondo. Prest? Vale. Demora, non dantzatzen da zuiorainokoa. Abezaka bezangotza. Bai, bi nongoa da lanein dantza. A. Lizarra, B. Elkiego, C. Ordizi. Bai, zein da zuberako maskarako dantza. A. Esparta dantza, B. Euskal dantza, C. Zagar dantza, D. Godale dantza. Godale dantza. Bai, non dantzatzen dute kasarranka. A. Ondarron, B. Bermeo, C. Lekeiloa. Lekeiloa. Bai, zein dantza berezu dut zuen Juan Antonio Urdetzek. A. Urrezkoa, B. Axuri dantza. Axuri dantza. Bai, non gudatzen da urtero Euskal Herriko dantza solteko txapelketa. A. Urretxu, B. Segura, C. Azpeiti. Segura. Bai, zein zentu Xabier Mugurik eta Flora ikastetxeko hauen dantza taldeak. A. Kandiona, B. Bizkargi. Kandiona. Bai, gaur egun Euskal Herrian sortzen dira Euskal Dantzara, nor bezala da esaldi hau. A. Edu Muruamendiarazek, B. Joan Maiak, C. Bien Nespres. Muruamendiaraz? Ez, Joan Maiak. Zein bikotek irabazi zuen? Bale. Zazpi, ondo. Bueno,
musika. Euskal musikari. Vale, a ver. Probete? Demora. Zein euskal talderena da aldapa gora abestia? Gozategi untza gatibu. Zein urteetan aritu zen ez dok amaitu taldean. 1995 eta 1992, 1993 eta 1994, 1995 eta 1990. Irotailu. Ez. Zein euskal kantari argitaratu zuen oroimenaren oraina? Mikel Urdangarin, Benito Lertxundik, Mikel Labak. Benito Lertxundik. Bai. Euskal kantari negaztean ezaguna. Gari, Mikel Urdangarin, Etxe. Gari. Ez. Gari. Zein musika mota guztartzen ditu goze taldeak? Musika elektronikoa eta akustikoa, trikitisa eta musika elektronikoa, musika elektronikoa eta indie musika. Bet. Bai. Trikitisa eta elektronikoa. Gaur katera zuen diska bat erabil nazazu izerarekin. Ruper Ordonikak. Akau, zein? Gaur katera zuen diska bat erabil nazazu izerarekin. Ruper Ordonikak, Oskorrik, Mikel Marquezek. Mikel Marquez. Bai. Zein urtetan sortu zuten Botakien taldea? Vale, ya el gobierno de Ingeus, aport pasatzen gara, azkeneko proba, hitza pasa, bai? Jarriko dugu, koste hori, biribil batzuk, rosko, birilo pasamalako rosko hori, bai? Izi batzuk azalduko jo, eta ziko gara, alfabetikoki galderak egiten. A, B, D, E, bai? Orduan, erbiko duzea, 3 minutu. Galderak erantzuteko, 3 minutu. Adibidez, azte baldin baga, urrunek egin, bai? Asmatzea baldin baga, jarraitu modu galderak egiten, bai? Asmatzen badeu, jarraitu. Zai egin badeu, utxile badeu, pasaikera. Eta zuek pasatzeko hitza pasa esan dut zuela. Behin hori izan da, beti, berdin badeu moria, Gatu gara, txandaka. Lehen, postar taldeak erotu ditu? Zazpi, eroko... Zazpi punto. Ordu zazpi segundo gezo. 3 minutu eta zazpi segundo. Bai, zuek 3 punto. Burunek. Ordu, 3 minutu, 3 segundo. Eta zuek... Bederatzi, ez da? Bederatzi puntu, ordu, 3 eta 9 segundo. Bai? Erotu da? Vale. Ba, suertea, ja, jantziko gara. Baina batzuek eratzela gabe, nintzekala txekin. Ader, bau. Listo? Demora. Vale. Ya está. Vale. Hala, demora. Udal bateko burua, udal batzaren lehendakaria. Altatea. Bai, itxasaren kostaldeko zaragulea, golkoa baino txikiagoa. Bazaitza. A ver. Bazaitza. Vale. Oitza pasa. Vale, sí. Orduan, Uriek zuena, bale? Vale, a ver. Bai, urrek. Prestatzea? Bai. Denbora. A. Norbaitek zenero alabatzatzat hartu duen gizonezkoa. Aita. Ez... Aita horre, bai? Vale, pero... Bueno, ondo... Omentazeko gara... Ontzatzen gara, A ver. Denbora. Adjetiboa eta izena. Arabako herritarra. Arabari dagokiona. Arabarra. Bai. Zerbait egitea edo betearaztera derrigortu edo bortxatu. Hitza pasa.
Baina bertzuek, entzutik lehese. Kimika, kalzioaren ikura. Ea. Saltaileak eroseari eskaintzen dion salmenta prezioaren beherapena. Deskontua. Bai, azoian urera bota. Egi. Eatxi. Bai. Pertsona bat guztiak bezarra zil. Eze. Itxapasa. Zurentez? Euskal literaturako agapagia, bapatean botatzen dena edo jartzen dena. Itxapasa. Bale. Berrotar. Latinezko hitza, gai bati buruzko testu edo agiri bilduma, bereziki gaitara aztertzeko erabilia. Hitza pasa. Ariketa fizikoak egiteko prestautako lekua edo arekoa. Gimnasioa. Bai, errautza jasotzeko ontzia, bereziki piparen edo zigarraren hautsa eta ondakena guetatzeko ontzia. Autzontzia. Bai, hotxik edo zoimerik eta ez errentzuten ezen toki baten egoera. Itxapasa. Zure? Alfred Hitchcocken film klasiko askotan parte hartu zuen Gran Abizeneko aktore izena. Alfred Hitchcock film klasiko askotan parte hartu zuen Gran Abizeneko aktore izena. Itxapasa. Vale, a ver. Eraikin gara eta beharra, askotan egitza gaztelu eta abarri buru ematen diona, edo abezarri edo naraia bezala jasotzen dena. Lehenengo hitze zer da? Baina zesan duzu hitz. Eraikin gara eta beharra, askotan egitza gaztelu eta abarri buru ematen diona, edo abezarri eta naraia bezala jasotzen dena. Dorrea. Bai, eguneroko berri aldizkaria. Egunkaria. Zor duen zidotasuna gordetzen duena, azpikerien aritzen ez dena, norbaiten ganako sentimenduetan eta amodioan beti bat dagoena, eze. Lehenengo hitze zer? Zor duen zidotasuna gordetzen duena, Fideltasuna. Bai. Azoia goitizena, ez izena adierazteko beste hitz bat. Gaitzizena. Bai. Albera antiko ekintza burutzen duena, bereziki zenbait literaturra edo filmetako pertsonaia nagusia. H. Albera antiko... Itxapasa. Geroa. Barko baino, lehenengo hitze askotan ez da ondo jasotzen. Jolasean ibiltzeko, jolas egiteko zer nahi toki. Jolas toki. Kafearen alkaloidea. Tean edo kolan ere agertzen dena. Toniko giza erabiltzen da eta diuretikoa izatea den nervio sistemaren estimulatzailea da. Kafeina. Ere, lurra lanuz bizibidea enteratzen duen pertsona, nekazarian. Laboradia. Oiaren rituen aldeen eta abarren barrualdea osatzen duen gai biguna, azalak ezatzen duena. Bizkaian, emakumezko batentzat, bere gurasoen semeietako bakoitza. Itxapasa. Como vieron, ahí. Denbora. Dibortziatzeko ekintza eta horren ondorioa. Bai. Dibortzioa. Bai. Azoian errege zabalgatan umeek oiuratu hori duten galdera. Ekarriko. Bai. Frantziako herritarra, Frantziari dagokiona. Frantziarra. Bai.
G. Gabetasuna, falta, behartasuna. Itxapaza. Vale, ondo. Vale, amaierarik ez duena, mugagabea. Dakau, baina izki? L. Amaierarik ez duena, mugagabea. I. Amaierarik ez duena, mugagabea. Hitza pasa. O. Musika obra dramatiko profanoa, kantari eta orkestraz antzezten dena. Opera. P. Filmak diapositibak eta abar bertan proiektatu erabiltzen den gainazal zuri. Pantalla. R. Gaztelaniazko hika. Afrikar erroak dituen kubako dantza eta dantza horretarako musika. Erritmo pitar, konplexun eta oso sinkopatua da. Perkusio instrumentuez laguntzen da. Hitza pasa. Denbora. H. Hiri bateko biztanlea. Gitarra. Bai. I. Aho barrupean dagoena, ezarritik estegorira igaro arazi. Itxapaza. Jotagin. Helburu, txerre. Hitza pasa. S. Azorian aldeko erraztasuna duen pertsonaren kualitateak edo pilota ateratzea. Bai. T. Arto ginen egindako opila, zapal eta begibila. Bai. U. Azorian oso gutxi, miseria. Hitza pasa. Denbora. Jota, azuinak igandean izeratzeko erabiltzen den hitza. Jase. Bai. K. Lurrezko edo tostazko ondia, biribila eta kirtenik ez duena. Esnea eta antzeko eraiak hartzeko erabiltzen dena. Itxapaza. K. Egualdean, hierri. Hitza pasa. Gaztelaniazko hitza, Gasteiz. W. AEBko, Amerikako Estatu Batuetako, eta Kolumbiako barrutiko hiriburu federala. Washington. Bai. Egiz. Medikuek elizegi alditzen dituen euskal idazlearen izena. Bai. I. Marrazi bizuen ezagunetako hartz are ezagunagoaren izena. Hitza pasa. Ere, hitzaren bidezko adierazpena, ahozkoan nahiz irratian oinarritzen den artea. Letra. Ez literatura. Bai? L. Kalitatez ematen den dirua edo zer nahi gauza. Limosna. Bai. M. Zuten edo zutik dagoena beheran digitu. Nola esan dezu? M. Zuten edo zutik dagoena beheran digitu. Beherantz. Hitza pasa. Beherantz. Antitika batzen? Zera. Eskaz, balio edo itxura utzaleko zirtzik. Hitza pasa.
Denbora. M. Edari alkoholiko gehiegi hartzeak buruan astu delako egoeran gertatu. Mareoa. Mozkortua. Mozkortu. N. Giza taldeez mintatuz bizireko pikorik ez duena. Alde batetik bestera dabilena. Nomada. Bai. O. Ohera joan, ohera eraman. Oberatu. Bai. P. Azkoia lasaitasun adierazteko erabiltzen den hitza. Patxada. Bai. R. Kimika. Zenbaki atomikoa 54 eta piso atomikoa 1,07 duen elementu kimikoa. Du. Radioa. Ez. Deuterio. Zer izate gara erotio baten. F. Itxasoaren kostaldeko zargunea. Badia. Bai. F. Pertsona bat fusila desarazki. Denbora, fusilatu. Egin gaztea, bai? N. Nafarroako herritarra, Nafarroari dagokiona. Naparra. Bai. O. Pertsona batek gune jakin batean duen ondasun multzoa. Itxapasa. Vale. Abere naziak egiteko erabiltzen den iratzen, telar eta hormelaren eta abere iraizkinen nahaztea aktitua. Ongarri gisa erabiltzen dena. Zimorra. Nosatza, zimorra. Zimorra, bai. T. Azmiran bainuelako eskuoiara izendatzeko erabiltzen den hitza. Toajide. Bai. U. Metal nome eta prezekoa da kolore hori biztiratuko da. Urea. Bai. V. Vanuatuko herritar, Vanuatu Errepublika Ozeano Bariko hegoaldean dagoen herrialdea da. Nola zatu azirako hitza? Vanuatuko herritar. Vanuarra. Vanuatar. Vanuata. Egin gure, bai? Denbora, P. Eraikin baten barruak pareta edo galeriaz itxitako espazioa. Normalean, eskali gabea. Itxapasa. Itxapasa. Erretiratzen dut esan, W. Senegal, Gambia eta Mauritianako vuelos general hitz egiteko hizkuntza. Goloja. Vuelofera. Egufera. Denbora, R. Kimika, zenbaki atomikoa, 37 eta piso atomikoa, 42,7 duen elementu kimikoa, RB. Radio. Rubidioa. Egiz. Atsegin, baitagarri. Xaloa. Bai. I. Yangongo herritar. Yangontar. Yangoar. Bai. Z. Matematika, frakzio. Denbora, zati. Ondo. Urnek, badagoa gara. Vale, oia, zuek, gazai, zuekin zegoen, bale? Ezekin zegoen.
Denbora, eze, zoologia, filopteroen ondarako ugaztunen izan arrunta. Tamainaretan edo txikoak, dira, pertsonetan edo itxura berdin batute, eta gehienak karrekiniboroak dira. Itza pasa. C. Azulitiko hitza. Arropa gustatzerakoa egiten den irekidura. Itza pasa. U. Botanika. Udare ondoaren fruitua. Beharrean sortenaren aldean baino loiagoaren, homo, gozo eta jangarria dena. Udarea. Bai. Ube. Bila, eratzen amarkadan, kantariak eman zituen Euskaren osoan eta 10 disko grabatu zituen saio beterekin. Bertso zaharen bildu bat. Oskarri bitarearekin eta berak bakarrik. Kantari horren abitzena? Itza pasa. Gure bikoitza. Erne, gure bikoitza barruan darama. Ez azieran. Denbora. Denbora. Neko egitxo. Antintxikarazek emezortzea da jozea, Ostaraleko 14, eta zurek gutiek zazki. Zalek? Horria, probanek ikiteu, bai? Eta, Kibarro pozuan oso ondo egin urunek, zaberoa. Egun dut dute, eta jazki erantzun zuten. Kibarro pozun, Ostadar, 14 erantzun zuten. Eta, kontintzionatek, 18 erantzun zuten, gaurko irabazio. Vale, hoy ya salió la guerra. Vale. Orduan, greba bozun antikaratxek, irabazi ba, lehen esan dut bezala, €300, eta arkidetza argian eta begian urte beterako. Hortzea, zango da. Osadan adik, irazi ditu. Maxiatzenen arkidetza urte beterako eta Joseba jatetxean afasea. Ziga? Halo! Eta urunek beste maxiatzenen arkidetza urte bete eta Zuarrin afasea. Txertatzen nari zaizkit dalari San Migueletan itxasoa Nabarran ludia tipitzen duen itxasoa
baita urriaren egoaizearekin batera hasi busti eta eman korra ari du zilegi bekit adiskide pentsatzea esatea harek ez du goroldio baizik sortuko gure arrizko